aldatzen eta eraldatzen ari den eta erronka globalei aurre egin behar dien mundu honetan, zer potentzial dute tokiko esparrutik bultzatutako ekimenak? Egia da ez, denok ezagutzen dugu, geroz eta mundu globalizatu batean bizi gerala, baina ezinbestekoa da tokikotik politika garatzea, ez? Azken finean, tokikotik gure politika garatzen ditugunean, gure nortasuna garatzen dugu eta hori ezinbestekoa dugu bizigean mundu honetan, ez? Izan ere, guk ezin dugu erakundetatik bakarrik ezin ditugu erronka global hauei aurre egin. Erakundetatik guk behar ditugu bai herritarrak eta herritarrek horien parte hartzea. Hortan ezinbestean sartzen da azken finean herriak, herritarrak dituzten ezaugarri bereziak eta guzti hori kontutan hartu behar da erronkei aurre egiteko garaia. Bai, etengabe aldatzen eta eraldatzen ari den mundu batean bizigea, bai. Eta mundu honetan globalizazioaren ondorioz planeta osoari eragiten dioten erronken aurrean jardun behar dugu, ezta? Teknologiak gainean modu azeleratuan bizitzea garamatza eta ez oraina, baizik eta unea momentua lehen etxiz, ez? Holaxe bizitzea tokatzen ari zaigu. Denok somatzen egia erronka global horiek gure bizitzei eragiten dietela eta horregatik udalok herritarrengatik hurbilen gauden administrazioa garenez, erantzun propioak eta berritzaileak bilatzen eta eskaintzen hasi aigea. Erronka globalek erantzun globala behar duten arren, herritarekiko, eragile ekonomiekiko eta beste administrazio batzuekiko aliantzak ezinbestekoak dira. Hau da, lankidetzazko gobernantza beraz ezinbestekoa dugu, ez? Mundu honetan, tokatu zaigun bizitze mundu honetan. Beasaingo eta Legazpiko errealitateetatik abiatuta, zein ere mulandu beharko lirateke lehentasunez etorkizuneko erronkei aurre egiteko? Gure ustez ez, nahigabeko bakardadeak adibidez azken urteetan izugarrizko garrantzia hartu du. Gizarte bezala aurre egin beharreko erronka nagusietariko bat jotzen dugu dela nahigabeko bakardadea. Zentzu horretan, gure apostua, bakarrik sentitzen diren horiei laguntza eskaini eta beraien ondoan egoteko ahalegina. Esaten denean bakardadak ere azkenean erlazio zuzena dauka belaunaldiaren arteko erlazioak sustatzearekin, ez? Izan ere, horrelako kasuetan, alde bakoitzak ematen du berea, ez? Adineko pertsonek eman dezakete batetik esperientzia eta gazteak diren horiek, freskotasun, berritasun eta etengabeko erlazioiek sustatzea eta lortzea ezinbestekoa dugu horrelako erronkei aurre egiteko, ez? Azken finean, geroz eta individualistagoak gerala esan dezakegu, baina guk sareak sortu behar ditugu eta komunitatearen aldeko apostu zuzen egin behar dugu, ez? Lehen aurreko galderan erantzun detenaren arabera, azkenean individualismoaren aurrean komunitatea sortzea ezinbestekoa da eta bakoitzak, norbanakoak, familiak, gizarteak erantzun beharreko erronkak dira eta beti ere erakundeak atzetik laguntza emateko, noski da. Udalerriei ere eragiten digute arazo globalek, ez? Hala nola, desberdintasunek, biztanleriaren sartzea, eta horrek dakarren kalte beratasunak, Leire komentatu duen moduan, ez? Baina badare ere bai, klima aldaketa, ekosistemaren narriadurak edo langabeziak, ez? Gai horiek ere globalak die, baina udalerriei ere eragiten digute. Hau, hemen dauden arazo global hauek udalerri bakoitzaren berezitasunetik edo errealitatetik aurre egin behar diegu. Legazpin kasuan, Gipuzkoako zahar tasarik handienetakoa duen udalerritako bata. Hemen herritarren 26ak 60 urte baino gehiago ditu. Herritarren 34,4a, izugarria da, 60 urte baino gehiago. Osake, herena 60 urte baino gehiago dugu. Zati honi ere hor sartzen naiz. Eta herritarren ia 10,10a, 80 urte baino gehiago ditu Legazpin, ez? Honek, erakusten du Legazpin oso ondo, bizi garela, bizi iraupena handia daukegu, ez?
baita ere herri zaharkituta dugula eta honek dakarren beharrak die gure lehentasunak. Leire komentatu duen moduan, bakardadea edo nahi gabeko, bakardade hori hortxe dago, ez? Eta horregatik belaunaldi arteko Legazpi proiektuan martxan jarri genuen. Izan ere, gure garraiko erronke hauei, eta gizarte zaharkitu honi aurre egiteko, erantzukizun eta konpromiso kolektiboaren ideiatik heldu behar diogula pentsatzen dugulako. Komunitateare komunitate moduan eta auzolanaren ideiak sendotuz. Lehen komentatu dut lankidetzasko gobernantza eta hori ere aplikatu beharrezkoa dugu herritarrekin, baina beti erantzukidetasun hori eskatuz edo sendotuz. Eta, hori da, bentsat guk jarri dugun edo puntuen nun jarri dugun eta lantzen nahi duguna. Zer nabarmenduko zenukete Eusko Ikaskuntzako Gizartela proiektuaren baitan orain arte izandako esperientziatik? Lehen esan moduan, azkenean udala da herritarrengatik gertuen dagoen administrazioa, eta guretzako nolabaite erraza da gure herritarrengana gerturatzea eta horrelako gobernantza kolaboratibo bat lortzea, ez? Gure kasuan Gizartela proiektuak eskaini duguna izan da, gai baten inguruan guk bakardade hartu genuen, laborategi moduko bat osatu genuen, eta bertan bakoitzak bere aportaziotik, bere esperientzitik, bere inguruko aportatzen zutenetik, jarri dugu gure osagaia jarri ditugu, ez? Eta denon artean, lanketa bat egin dugu. Nik gelditzen naizena da, azkenean horrelako proiektu batean sortu den giroa, elkarlanerako gogo hori, eta azkenean ez, bukaeran, lau tailerren bukaeran guk Gizartela bat egin dugu, bakarra egin dugu orain arte behintzat, eta nik gelditzen nintzen zen, laugarren tailerra bukatu ostean, bertako parteidek geneukan edo transmititzen genuen gogoa horrelako proiektu batekin aurrera jarraitzeko, beste edizio bat izan zen, eta kontutan hartuta gizarte moduan erronka handiak ditugula aurre egiteko, gure prestutasuna, talde kide guztien prestutasuna, gure granotxo aportatu dezakegula eta zerbait egin dezakegula, ez? Beraz, hori izan zen erentzako garrantzitsuena, eta lankidetzarako prestutasuna hori. Ados nago, eta hildo berdinetik, gure kasuan, aurren ditugun erronka hauei, aurre egiteko aldaketa batzuk egin behar ditugu, ez? Eta aldaketa horiek denbora behar dute eta ondorioz transizioak, ez? Transita hori behar deu, gaur eguneko egoeratik, lortu behar ditugun egoera horietara, ez? Transizio horiei aurre egiteko xedearekin gizarteak ere aldatu egin behar du, ez? Transizio komunitatea hori sortuz, komunitate sendimendu hori sortuz, erantzukizun eta konpromiso kolektiboaren ideiatik abiatuz. Hau da guk Legazpin garatzen egiana gizarte lab metodologia edo proiektuaren bitartez, ez da? 2019 urtean hasi ginen, eta komunitate hori sortzeko nahian, hirugarrengo gizarte lan martxan jarri deu, 2021 bigarrena jarri genduen martxan, oain dela hilabete jarri deu gizarte lan 3 martxan, eta lantzen ari garen erronka konkretu bada, ez? Gizarte zentroari buruz, herritarrek duten pertzepzio soziala aldatzea. Gaur egun dagoen pertzepzioa juliatuen etxea dela, eta beraz, zaharrentzako gunea bakarrik dela da, ez? Eta bertan nahi deu belaunaldi arteko gune bat sortzea, horretan aigea. Ze azpimarratuko nuke gizarte laberi buruz, edo metodologia honi buruz? Niretzat, talde finko bat osatu dugula, gauzak edo gaiak modu berritzaile batekin egiteko gogoarekin. Eta hori, importantea da, zetio herritarrekin, zetio alderdi politiko guztiak ere bertan gaude, baina talde bat sortzea, komunitate sortzeko asmoa horrekin,
eta talde finko izatea importantea da. Baita ere sortzen den giroa eta konplizidadea. Esan dudan moduan politikariok parte hartzen dugu, alderdi politiko bakoitzeko ordezkari bat parte hartzen egia, eta ni alkate gisa parte hartzen nahi, baino alkate gisa ditudan kezkak beste herritar batek kezken antzekoak die. Beraz, hori ere talde finkortan ikusten da, eta hori ere oso aberasgarria da. Zati herritarrek ikusten duen, haigu ere pertsona gehala. Herritarra gea, herritarretik oain politikan gaude, baino beraiek duten kezka berdinak ditugu. Eta, aurre egiteko ditugun erronkei, gizarte transizio horrek eskatzen dituen gaitasun pertsonalak sustatzen di ere, bai. Beraz, gizartela bileretara etortzen dien pertsonak, etortzen garenok, beti zerbait eramaten dugu, ez? Hor, balio erantzi bat ematen dio pertsonalki parte hartzen dugun pertsonai. Orduan, hori ere, nik azpimarratzea nahiko nuke metodologia edo proiektu honetaz. Eta beste bat, emaitzetara bideratuta dagoela. Hau da, proiektu honetan ez da, hori esan deuna, ez? Gaitasun pertsonalak indartu, edo pixkat hausnarketa bat egin etorkizunera begira, o nola egin, o nola aldatu gauza, baizik eta emaitzetara bideratuta dago, eta emaitza tangibleak lortzea zuzenduta dagoen metodologi bada. Esan dudan moduan, gure asmoa metodologia hau aplikatuz gizarte zentroan belaunaldi arteko gune bat sortzea da, eta hortxe gaude, eta berba, oain, udazkenen martxan jartzen deu lehenengo esperientzia, eta, kontauko deu, nola junda, baina bintzak gukila martxan gaude, eta ekintzakin, emaitzak hortxe ditugu, tangibleak, eta hori niretzat oso importantea da. Nik Koldobikek esan duena, azpimarratuko nuke hori, ez? Azken finean, konposizio hemen ere gutxi gara bera berdina da, herritarraz gain zinegotziak eta alkatea gaude, baina herritar kategorian esango dugu, ez? Gure, kezka pertsonalak adierazten ditugu, gure udal ordezkaritza alde batera utzia, ez? Beste bat gehiago era. Eta nik uste horrek ematen dula, eta deno gaude, baina pertsona moduan esango dugu, ez? Eta gero hori, aipatu nahi nukena da hori da. Bertan zerbait aportatzeko nahiakin etortzen gehala, baina jasotzen duguna handiagoa dela. Etxera denok gure motxilan zerbait ematen dugula, eta hori dela benetako balio erantzia.